Soy la madre de ese mariquita. ¡Mariquita! Es que duele, Ibenchi. Bai, duele. Duele. Esan zin que me desheredaría y todo. Ostan bai. Utzizu hitzekien eri. Ostan bai, Iban. Es que ez dituzten. Bueno, beste bai, nire jazta, ja itzin duzu asko, egon bi minutu isilik. Bai, ni ja nere buruekin jan azkan dira. Ka, nik adibidez, podcast hau nik seguraski ez dut ikusiko. Ba, mendi mezu bat hau ikusten izaten danontzako. Kontu zibilik. Kaikukeriak. Ainhoa Etxebarria eta Mikel Bermejorekin. Lehenengo atala, Iban Garzia eta Maite Azpiazu. Aupa familia, ongi etorri Kaikukeriak saiora. Bai, saio barrire haude, Mikel Bermejo. Tau da, Ainhoa Etxebarria. Oso ondo esazu. Bueno, kaikukeriak, zer dira kaikukeria? Bueno, gonbidatu gehiko duguz. Eta kontako esku euran bizitzako pasarteak. Baina, kafean zipristin dut hortxe txatxaen je, Ondo esan da, Ainhoa. Ta nun gaude gaur? Bueno, Abadiñon, Bizkaia maiten hasi dugu gure abentura berria, nun? Bebez. Hori da, bebezen. Ze hemen, bueno, gorzaltzeko superondo, brantxak egiteko superondo. Baina, honena zer da? Kafea. Eta gaurko gonbidatuak. Gaur ditugu bi gonbidatu. Bi gonbidatu saioari hasiera emateko, ze ondo. Baina hasi aurretik, Ainhoa, nik kafe behar dut. Ai, bale, venga, guazen gatxin. Ontxarte? Bueno, Ainhoa. Bueno, Mikel Bermejo. Egunon. Egunon, kaixo, arratsaldeon, bueno, hau podcast hau atemporala da. Esan daiteke, oi? Bai, esan leike, bai. Vale, ba, ongi etorri Kaikukeriak saiora. Ongi etorri, lehenengo saio. Hori da. Bai. Kaikukeriak, Kaikuren eskutik. Kaikuren eskutik. Eta begira. Gure lehenengo gonbidatua, gaina ez bat, bi. Bai. Gure Iban, gure Maite, gure Iban, ongi etorri. Ai, eskerrik asko kuadrilla! Deposina benetan, Iban. Jo, ta gube bai, eskerrik asko etortzeagatik. Gaina, me encanta, orkezu gaituztu como ASMR puntu batekin, ez? Bai. Iban, kaixo Maite, Iban, bai, oso pozik gaude. Sí, ondo. Zuekin gaina de Bai. estreno, izengo Bai. gabizko los madrinos, ez da? Bai, hori da, HB zutaku eta amabe zutaku izango zase, ez? Gure saiokuk. Jo, nizu... Zederkein, emanako ingo zurekin lan aitzeko. Bai. Mikel txako nizena? Mikel. Ez que naiz izenakin xelebrie. Bai, baina mutil majure. Lasai, Carmen, lasai. Bai. Doke bat, bai, garruixe. Gustatzen zara. Transmititzea izu energia hori, ez da? Bai. Oneako? Oneako, Bira, bai. jazta. Nei antzemanik ez atarpixen, Gustaz paldimanao, antzemanik ez atarpixen. Ja. Osea que... La cara es el espejo del alma. Bai, gu oso espresibo egea. Guri antzemat, ni naiz bate aparentatzekue. Osa, ni toki baten ez demana guztua. Bai. Ni nali mat, adibidez, Kaiku kafe bat ontxe bertan, eskabingo izu. Bai. Eta eskatu dut, eta mentxe daukat. Bai. Ni beti jogur Kaiku, Hori eixe da, hori behitzalak ezurre. Jogurte fresa Kaiku. Bai, bueno. Afaltzen beti. Eta Bere kefir... gizonak, ni pensar. Ama, Kaiku. Azkontxak ordeuza, Kaiku dela? Egixera. Ostras, Zentimetro zero. Uste bestia ezin dara samaz pare, baina... Kaiku fresa. ez esan beste markaik. Hoi da. Eixe. Baina Kaiku, que grazia, honena da. Bai, egixera. Ostras, benetan, Bai. la microbiota mejorau ikeu. Egixera. Guztiz ados. Beatu, benetan. guzaten gaztatillo bat, zeuek gonbidatu modu publizia dita promozio eta danatxe. Gaina, benetan. behaiei ezer esan gabe. Total. Mikrofona piztu eta... Bai, sobre la marcha, hola, poza que mateo, fluya, Ondo. Bai. Esan beharra daka jo, Iban, eskerrik asko zezu Madrildik etorri zaz, bueno, Maite zeu etorri zaz. Askoitik etorri da, Askoitik etorri zea. Bueno, urrin da, Baina, Madridetik etorri zea, eta nahi rote esan gauzat, Mikel, eta nitzako oso importantire, eta zue, Mikel, Madriden bizizazela. Bai. Ikasi hau. Madrid bizitza baite Mikel. Bai. Bai, Mikel Madriden biziren, oso ondo. eta Mikel hain monologista eta morun arrakasta dauke be, bai? Seguru, Baina ez zamatea. aztu sekule Mikel nor zaren zebatu Iban da amentxe. Ibanek etxen dau biharra, atope. Bueno, tampoco, Eta, Bai. baina note esan, zutak asun Humille. karrera guztia, ze, 15 urtekin hasi zinean lanen, note esan, bueno, Bai. bitura. 16, 15, 10 urte kotizaute ja, Bai, Efectivo, 10 urte. Zemat azkazu, 26. 26 Bai. urte. Hori da, Bai, ez que ulertze bai. zuzer nahi roten Geixiki esan. kotizatu. Osea, Iban 10 urte barru ja jubilatuko moru nongorako. Bueno, baina jendie pasatzen nahi
esatitela, esatitxoten nien, 26 urte dauzket. Eta jendeak esatit, ama, 26 urte nik. Saber estarra kasu. Bai, ematezu, 32 urte. Bueno, cariño, nire amagos urtea senyora dituzten. Heldutasune. Bai, hori saber estarra dakasulako, langile izazelako. Bai, hori Ba, baina ja, igual, ametik urte batzuta hasiko naiz, hemen frenteko ximurra hauek eta... Ai, bakizu Zac Efronen aire bat akazule? Bai, jendik esatez. Ai, Ainoa, benetan, esto me encanta. Osea, Nil Moliner esate bejendi, Nil Moliner, bai? Nil Moliner. Bai, esate bejendi. Soy como el aire que va a toda velocidad. Benitzako dakazu, Zac Efronen itxuri, Zac Efron opera zanin, baina gero kendu banin. Osea, ulertzezu. Osea, hobeto. Hobeto eranin, hori Vale. da. Ez bera High School Musicaleko garaixin, ez bera Bai, gero, nitzako kendu iman Bai. reieru. Zuk ez dakizu zeetan Zac Efron. Bai, nire guapo bazan, Guapo. badaki. Baina ez da urte azkarreko hain. Neske gustatzakuna asko. 40 piko, igual. Bueno, Zac Efron badaki zein da. Zac Efron momentuna temporada da dauke, 20 eta 126 urte bitxartin. Bai. Bai, Nik nauken kuartuen nagorek zauken. Fantza, zuzinen zu. Bai, nagorek zauke. Ez maz, nik Nagore esango... zure arreba da. Nagorek Bai. nire arrebak zauken kuartuen Zac Efronen kartulina bat. Bai. Eta nik esango gauz bat, ni ustet, nik deskubri nula nire homosexualitatea Zac Efroni esker. Bai, benetan, eske azlalxe da. Wow. Ni Tom Cruisen, ni Tom Cruisen, eta ni Tom Cruise he sido fans da mi Tom Cruise. Bai. Osea, bai, persona Buah, bada. ni anedota bakat Eh? Tom Cruiseekin. Benetan? Zer dakuzu? Anedota Bai, bat, bai. bez? Ya te digo. Bueno. ¿Ves? Kaikukeria bat. Eske, da. Bai, esan daiteke, bira, ¿Ves? nio nintzalanean gidolari bezala El Hormigueron. Eta, bueno, El Hormiguero gauero batortzen da Hollywoodeko bat, Hori o da. kirolari bat, eta behin etorri izan Tom Cruise. Qué cosa. Eta ni, ostra, atxalen grabatzean Ja, programa hoi, eta bai. pixauria. Ya, Ba, zuzaken ama, du txixori zaken du. Barkao. Beti, zehoz esan berdu. Tom Cruise, ídolos del aire ikusi una película y me encantó. Vale, Ba, bira. a ver, Mikel. Pixauria, Zau. komunea junintzan, eta Bai. baten, hor neon, hiru zeuden, hiru leku pixeteko, Bai, eta bai. eskubikortan jarri nintzen, eta baten sartu zian bi armairu, hola, Altu, handi, altu, Seguridad mutile. de- Ton txikixera ez da? oso txikia. Ni bezala. Igual bajuago, Bai, bai. Guardaespaldazak zin. Bai. Ja. Eta, klaro, sartu zen, eta baten hasi zian dana beiratzen, atea irekitzen, zakize, eta aurra, eta sartu zen beha, eta justo, hiru zeuden, guatu, hiru, eta ni hemen gortan pixeten. Eta beha, erdin jarri zen. Erdien Tom eta ni, Cruise. Txiki, Claro, normalien hau da arau bat dao, idatzi da. gabeko arau bat mutilen artien, komunea jute zeanien, beti utzi berda komun urinari hauetako bat, utxik, Abai, Hoi da, erdixen, bai. abai. bai, ez bai. jartzeko onduen, eta paken no sete bai Hori da. da. ba, onduan jarri zen, Beitu? eta ni, hello my friend, eta ni hola pixeten, eta hola gatu nintzen. Bai. Eta Tom juntzitza Cruise. izun begirada, eo ez? Ez bazpare, bestia kortze den atxian beratzen, da, ni, bueno, bazpare, Ja. hello my friend, eta ni pixeten, eta jazta. Bai, txikixe da Tom Cruise badakinik, eske, bai. Mutil Ba, bai, txikixek son triunfadores, Gaina hoi pixket desmejora dute dago, tamien te dire, Tom Cruise. Zac Efron. Bai. Nik Zac Efroni zor dixot, nire armairutik ateatze hori. Bai. Beakin deskubru nun da, oain, haundixena izela, pentsatet, ai, eske nik High School Musical ikusten unien leno, Bai. ja banakixen, boa, me encanta, mutik jau. Es que hori da azkenin vibraciones, es como, es da aquí, va que besti guapoa, inspirau, eh. buah, Eta guapísimo izena beti. artisti, bueno, Zac Efronek Beti aparte izena. High School Musical etxeman Summerland itxeneko zerixi, eta bera supergazte da zagertze Bai. zan. Uli beti puztixen, Nik uste Zac Efron- Bai, zesapil moroko bat zate una, nik zate dibere, zesapil da, Bai. esate, Zac Efron azkenin da- ez da guapo da, azkenin da Total. seductor, ez da resultón, ez da da mezkla bat. Bai, eukan Eh? axe, Bai, azala, ze hori. piel aceitunada, Bai, beti euskitzak. bai. Iban txudakarre. Da Dorada, pixket Zac dorada. Efron da Euskal Iban Garate. Bai. Hoi esabarrizun. Euskal Iban Garate, Garate. crash handi bat, ez da? Bai. Gure, pues, Eixe da, Iban Garatere oso ona da. Asko jarra Iban Garate baita ere. Bai, errezia Gauzak, kasu. bi Iban gaude askotin, Bai, Iban bai. Garate eta Iban Bai. Garzia. Ni Igor txikitxaz? Zubeldia, gero, famatu baita ere. Eta... Ez que askutxin super Eskuti gente solemni da kasue, Ez da gize klase da hon, baino... Wow. Badao. Fabrika ona dagoan, ez da? Eh? Fabrika ona. Fabrikan, ez dakit, Bai. normala. Xabier Euskitze askotiarra baita. Baite, bere ama askotiarra zan, baina askotiarra da tipo hori. Eske, gure, bai, badauke, bai, gure, eske nire esan artista bat, Eske Nire artista bat zan. euskitze der, Bai, neko euskitze eronungu ze esperas. euskera guztik etxen da bezenez, osea, Euskal Herriko euskalki guzti kontrolatzen dauz, eta zarautzen Euskitze da, euskitze da. Zarautzen bizi da, baino askotiarra da, eta askotin, Ama azpikin bizi zan, mila askotiarra baserri badauke, Euskitze baserrixe. Bai,
Eskotxitik gauze oso ona gertatzen be. Bai, Eta oain badaukeu. Maite Azpiazu eta Iban Garcia gertan du. Bai, badaukeu. Igual famatu nazete. Ez dakit, Ezta? ni pelukera nintzen beti pelukera famosa. caballeros. Ba, orduan, Pedazo de caballeros. herriko Bai, gauza guztiak izuzu hor. Beitu, bai, esan Pelukera. zeatik zean, bueno, izen zean, eta zemat urtez, mutilen bakarrik, mutilen Mutilena pelukeria bakarrik, izen da, mutilena. neskana ez da izen, zeatik izentzea bakarrik mutilen pelukera. Zeratik izen, gustatzen zatelako jimosti mutilei, beti modi eta dana, me encanta mutilei jastie. Beste arrazoi Eta nire badao. aike pelukero mutilena zan, eta nahi nuen gainen nire aitxekin lan hain. Porque nitzen asko egoten nire aitxekin. Eta nire Beste aitxekin nahi arrazoi nuen bate- baite. Eta guztak izaten jimosti mutilei, zeratik beste arrazoi bat, ez nahi Bai, zakoratzen. neskak ez dituzulako aguantatzen. Eso, Eta alaba bai. alaba justu nire alaba dalako. Estela, leixotik bera botako nun askotan. Osea, beak Askotan esateu. botako nun leixotik bera. Ni sartu nintzen pelukera de caballeros, Bai. porque andrak ez Neskak, ditut aguantatzen. Gainera ondo gaude hemen mutilen eski, hola bai. Hola bai. Hola, irun eska segidun, ez dut aguantatzen. Ez dut aguantatzen. Osea, así de claro, benetan, afaltzea ez jarri nire ondun irun eska, Ja. Antxintxik aldein, ezin dut aguantau. Ez que gaino komerzari zuedia aspergarrixek, Ja. antranak. Mutilena da, beste, Eta gaina Bai. jendie Bueno, jutezan zure a ver. pelukire gimoztea ez bakarrik Psikologia, gimozteko baizik eta entretentzia. Maite Azpiazu ematesun doble servizio. Kriston peni hartu du jendik, baina, bueno, ni gusta, Ez que no? jaitxizu. Eta 40 urte da jimosten, Claro. da ya está, fin de la película, da Claro. ya está. Bai, jendie jutezan amana hile moztea eta ja de paso psikologa sesio batea. Bai. Psikologia zuik ezenun, Bai, osea, klientia totala. berrien bere pena kontatzea, Bai. Maite kontatzen dizkon bere penak, Eta beha klientia. izen erire bai mutuo ibantxi, mutuo. Baina igual bat zegoen jendia, zure gana jute zala, eta igual, ze, nola nahi zu moztea? Ez, zukin hitzetan ator bakarrik. Bai, de todo, un poco hori izaten, baina indirectamente berzuen, Ja. Eta segun ze gualdi klase zauen, zezea, etorzi zen persona klase batzuk. Bai. Eta bai, banakin ze personak etorri berzeben, egualdi zen araberan, estado de ánimo gora bera, beti persona klase batzuk etorzi ziren. Maiten bai, pelukire juti bai. ezan, taxi batea sartzie bezala. Bai. Hau da, bai. konduktoriek emalek izu kriston konbertazizue, eta zu Oh. igual sartza lemazea umore txarreko, zatitxozu barkako izu, baina nik aurrena umore honeko, ez den nahi itzein. Pues lo mismo amakin. Junlek ez du higi emoztea, zanlek isozu, Maite, gaur higi emoztuta ja. Hoi da. Taxixen bezala, gaur konduze ja. Bai. Baina gero, atatzizunin konbertazizue eta zuk ez zuen Baina, jarraitu. Baina, esaten ziren klientik, etorren ez umore txarrakin erten dut umore honakin, eskerrik asko. Ez dakit zer da un pelukio hontan, bifarraziz oso nadore, benetan, Gizarte Hontan- lana, gizarte lana. Saldu nuen, pininu letra eru zeben, eta horrengo nuen salduten nauken. Obelixen ermita... Salduten nauken. Bai. Vibraciones buenas. Bai, Onda ikusi una- toki batzuk, ikusi bena, bai, una vibración buena. Una Hori agencia de bene. viajes, jarri Bai, dira. Ojalá. Me lo quitaron de las lokal, manos. lokal hortan, Bai, me lo quitaron de las manos. Orrungo nin ze bende eta baina benetan, jendiatzetik. Eta zeba bat toki hona dalako luminoso, lokal txikixe da. Exitue aseguratu dugu lokal hortan. Toki Claro. honin dao, ez dakit, bai. Giro vibraciones. ona. Azkenin, bai, giro ona. Bai. Hori asko nahi du zan, Bai, Azkenin horrekin jaixoik ezea, eta jazta. total. Hor ez da besteik, bai. Nik gelditxunaz bizkate... Kaiku hone dauke triunfo asegurado, Bai. Triunfo asegurado. Utzizozu galderi egiten nahi Venga, bai. ya Ez, está. bueno, galderi Haure baino. txikia da, orduan. Bai. Bai, poliki txikixe da, obio. Bai. Bai. Gutxio claro, garbitzeko, ni eta- barai- Ni barai maite neskak ez zela aguantaten kuriosia dibiztu, azta? Bai, Ainhoa? Nahi esan, ranking baten genke. Bai. Aguantatzen dituzun hiru neskena. Nik Orokorren, bai. Gustatzen zaizkizun irun eska. Hori da. Iru. Hiru. Igual iru. Ero bat. Igual iru. Gexegira. Ainhoa, ez dut izango izena esan behar nun persona baten. Famatuek, Famatuek. Hombre, no me digas Bai. ahora, claro. Hombre, es que Claro. Es que naiz- Nagore, nagore sartu ez de repente ranking. Ja. Nagore zure alaba, Ja, es que oin de repente blokeo bine, es que ni blokeo egiten naiz. Ez zinora aguantatzen. Blokeo egiten, bai, neska kantantik, Tom Cruise izan den mutile, baina neskak, es que... Bagizte behin Izaro ikusi Asko genula nintzen. kalien Izaro Izaro me kantantea. encanta, Izaro Izaro. asko gustatzen. Bai, Izaro, eta nire amak bai. Izaro konfundiuzun guazeneko aktore batekin. Ai ba! Hau da, ze izan zituzun Izaroi? Akoratezea? Inez akordatzen. Bueno, banek esango dizut. Izaro azaldu zan, eta nire amak, nik antzeman unean nire amak ez zula Izaro ezautu. Osa, nire ama Izaro... Gu zehantzan, gu da raixun da, Bueno, Ibon Fernandez da Lain auskalo Perez. nun. Ai. Ba, asuntu da, azaldu zan Izaro, eta nik antzeman nire amak ez zula ezautu. Eta nire ama junda Izaron konzertuta, eta la beska, porque Bai. ezautu bali mazun, zehoz esango zixon, de Ai, Izaro. se confundiu. Eta erantzute zixon como muy ambigua, muy neutro. Eta gero esati, ja, Izarokin konbertazio bukau genunin. Hori zer zen, guazeneko aktore bat, ez da? Bai, nak esanek nintzen. Hori izan Bilbo, honion ginen, bi aizpe zauden, gainera, bixe batea zauren, aizpe zin, nintzen enterau. Bueno. Bai, eske, Izaro da, kantatzen ertetzen unin, persona klase bat, hola? Bai, Tego bai. kalin da beste bat, ordun, Ja.
Pertsonaia eta pertsona, ez da? Hori da, orduan pentsan unzala beste bat, kaleko beste neska bat. Dakizuten bezala, eta ikusten zuten bezala, maite ez da pertsonaia bat, ze pertsona zaretan da pertsona bizitzan, berdina. Baina zuri zein, porque ya asko izenez protagonista. Mikelen berba zure hautza terziopela. Olako protagonista izeiki. Bai, jazta, isildu. Terziopela dauke, Bai, hautza terziopela dauke. Zer? Hautza terziopela. Ni? Bai. Ke ba, maite. Bai. Baina nahi zai gustatzen dira hotxa. Ez zai gustatzen, ez. Hori da asko entzute zelako. Claro, eske ni nire bideo guztik editatu ditut, orduan imaginatu, ez? Egunero 3 ordu hor. Aitzen, zure bosa. Bai, nahi berdine pasatzea. Bai, ez da? Bai, ni ja nere buruekin ja azkan dira. Bai, benetan. Osea, nik adibidez, seguraski, podcast hau badakit jende asko daiko zatela ikusten, baina nik seguraski ez dut ikusiko. Ja. Porque etza gustatzen nere eduki propio hori ikustie. Niri ahotzutze bai. Ja, irudita ahotza, da dandaran astata ez, baina ahotzutza... Neri dana gustatzen zatu ikusten eria, a mi me encanta. Nik igual ahotsak enduta ikusingo podcasta baina ahotsi gabe. Neri dana gustatzen zatu, me encanta nik nola ertetzetan. Eta gero batzen ikuste gaur egun sare sozialetan asko, eta, bueno, bai, gu asko ertetze gala irudi aldetik, ez? Baina, bai, jende normalai asko pasatzeko gaur egun, presio estetiko hori, gero eta handixoue da, ze gero eta gexo ikuste gehagu geure burue. Ze gero eta argazki gexo iketxou, gero eta bideo gexo iketxou. Perfekzionismo bulle. Gero eta gexo ikuste gehagu. Leno igual, niak horraten naiz 20 xegen eukenien, ez? El 20. Horrateatze genuen argazki xeg, baina ez ginen baina brillo guan igota, arpexe, mikenean ikusten arpexe? Bai. Ez? Osea, ez da, ulertzezu, ez? Bai, ez geneuken mobileko kamera frontala. Ez ginen nahi demora zuen, nola naon, memoile hau, tal. Leno bizi ginen más en la ignorancia. Oin, hainbeste ikuste gagu, gaur egun, gehala más exigentes. Eta bai gu, que nos dedicamos sare sozialetara, baina jende normala, bendi beti zatet. Normala, bai. Magelza. Jende normalare. Baina da, nik ikusten ez obetoan, realidade baino, nik, ui, zigoa pasio ondo nao, bai, gusta ikusten naiz. Maravilla, bueno, sin imperfecciones, Gaur, iso ez un bideo hortan, se me ve un brazo... Bueno, hombre, a ver, punto batzukoti, baina, a ver. Bira, galdera bat ingo dizuet. Baldao zuek grabatutako zerbait, igual grabatutako zerbait, zuen artean bideon bat, o etxian, o edo zer gauzai, baina igual mobilen gehatu dana bakarrik, eta ez dezuena igo. Bai. Ibanen kontuko diosek, bai. Ni idea. Kontau aurrekoen Ibizan, hauen unigo, zen pixke bildurra mantzin. Baina bion artean, Gure artien. Barkuntz, gaudela... Mikel dana igotze deu. Ba, hon nahi du jakin, Ibizan zer gertatu zen. Claro, ja, oain Ibizana... Hau oso poliki da, anekdota poliki da. Nik enun igo, pixke bildurra mantzilako, porque askotan sare sozialetan... Jazkeita jasotzeko. Bai, osea, nien ez mozten, osea, nik natural erakusten ere buruen, hori da, baina gero gauz batzuk esateten, igual, eske, no me apetece. Jendien iruzkine jasotzi orduan, kendu iket. Baina normalien dana jartzet. Eta horrekoen Ibizan ze pasau zen, hau bai, barkun zai gaudela Ibizan. Bai, geunden Ibizan, biletek hartzen zauden. Barkua hartzen, Formentera juteko. Hori da, bai. Eta ni sartu nintzen biletiek hartzea eta ama kanpuen gauzan. Kanpuen galdu nintzen. Vamos a contar lo que acaba de pasar. Lo voy a contar, pero en pleno. Ha sido maravilloso, o sea, de contarlo, pero en primera línea. Y quería que ocurriera esto, la mejor anécdota que ha ocurrido en Ibiza. O sea, de verdad, Vamos a llegar arriba y lo contamos porque aquí hay mucho ruido. Zauren, iruneska, irumutil, igual egon gozi, bimutil de bineska. Eta ni holan hauen behoixe behire, da, esaten nuen, estetiki, bat ez zaukun gorrito bat, hola, como de flores zauken, esaten nuen, beste mutil bat zaukun txandal beltzakin da, hola, baino, fijatzen hon ditzen, esaten nuen, mutil hori ez da guztuan eska horrekin, mutil horrek identidade eta berdu, pareja hori iztu resultako. Bueno, eta ze esan zuen. Eta de repente mutil horrek esan zuen mutil horrek, hola, barroa behireute esan zuen. Mira, ahí está dentro el mariquita este que anda por la televisión. Nereatik. El mariquita este, eta neure nauken, egun maravilloso nauken, baina bueno... Etza hori humoreko ama. Baina bueno, igual da. Mariquita, o sea, junitzen dezan, hola, ¿ya sabéis lo que significa la palabra mariquita? ¿Ya sabéis? Eta, no sé qué, eta... Pues hay que andar con mucho cuidado con la palabra mariquita y tal, porque al final yo no sé qué decir, pero tú te veo que todavía no has sacado tu identidad. Y yo creo que vas a ser otro mariquita más. Toma. Porque vas a ser otro mariquita más. Y tal, ya saquen un sartu, benetan, o sea, tanesca cancheta. En realidad yo me enamoraba de todos los mariquitas los fines de semana, pero claro, luego no venían detrás mío, y claro, eran mariquitas. Y luego, ¿qué pasó? Eran mariquitas. ¿Qué pena? Dijo los chicos, las chicas, sí, es que los mariquitas son cariñosos, resultones, felices. Y eso es anun. ¿Tú bakizun izen eizen? Auri, cabran esan izan. Y además, no sabéis quién soy yo.
Hori Soy- beti nahi izan dut esaldi hori Soy izan. la madre de ese mariquita. Tani bilertin, O sea, barkoko tiketak erosten. o sea, fuerte. Ta que hau zien arrupei batekin. Gelditu nintzen gustoa, baina esan, un regalo del cielo. Un regalo del cielo. Ta nik, aro, nik erten un tiketakin. En gustireko no posik. Ta nik ikusi nun ama izala izketan hauekin. Y no sabéis el mariquita eso, lo que me ha hecho, lo que me va a dar, ¿puedo decir? Bai, Pues una casa muy bonita. maravillosa en Donosti. Toma. Ese mariquita. Eta, claro, asuntu da, nik erten nula, da ikustu ¿Por nula qué? ama izala hitzekien hauekin, da nik bateri soziala oso bajuen hauken. Tony, mamá, ¿qué estás hablando de mi vida Eta zan personal? joan, ama, ¿Qué zeizea, estás hablando de mi vida atxunun personal? donostiko etxiena. Bai, bakarrik hori haituzun. claro, eta zuzeira, amasete no hay. Zea maidea, Bai, zaten ama baina guazen, ja, guazen. ezin nula aguantar. Pasau nun de ellos, da. Ezin nula aguantar. Atxun nien gero hau esan, buah. Eskerrik asko, La, oso ondo. eskerrik asko. Oso ondo. Barkatu, libi nauneaz danaz, informazioi asko alda batea, Os. de repente hor diskusioi bat, baina iban nahi aten danin entzuti, maite esaten, semik etxe bat erosista Bai, Donostin, eta hau ama, pentsaten beran intimidadek esaten ama. dabiela. Claro, Amores. bea, amai bronka bat atenta. Chico Rosa. Eta aparte, Hori da. mutil bat armaxutik ataten eski maite, da. maite, todos. Zate Santa Teresa de Calcuta naizela. Osa, barkatu, libina. Claro, beste puntuan nahi dut Gustua esan. geldi nintzen. Bai, Liberau Jazta, ja nintzen. itzen duzu asko, Wow, jokin wow, minutu wow, isilik. wow, wow, Nik wow, wow. nahiko neuke esan be, bai, ez? Batzuan igual kolektibun barne gazan ezen, bueno, ni Mari Lendri nazen eziban kolektibun parte zentuten, ez? Bai, Ez bazea. zardure jentik kanpon nahi bana utzi, ero ez, baina ni kolektibun parten zentuten. Bai, grazia. Orduan, nik esatena, gauzata gu gure hartin, marikita zati hau besti gure hartin modu kariñoso baten, Hori baina da. entzuten dozunin Despectivo. Hoi da. Osa, asuntu da, karo, hor zaudela lagun talde baten, eta bakizute askotan. Bi pareja zien, bidezkate bi Ba, mutil. baino, Berez pareja zien. Ba, baina, bueno, grazixo iteatik, situazio grazioso bate sortzeagatik, igual beste bateatik parre zaizea. Bai, hori da. Eo, Inbirixe. esatezu zehoze, inbiri aldetik. Inbirixe. Ordu, Bai. jo, ez da politxe. Ni, tamalez oiuten hau. Claro. Polako gauzek Nik entzuti ez ez. dakien aitzen ez horrelako Baina, zurien. hau adibidez ez da oiute. Ez, Bueno, ez, ni ja, oiuten ja. hau, Bueno, baina zoragarri, Azkeneko urtetan. reakziona izan Azkeneko duen, urtetan. Bueno, que Éxito. dilitzen gustoa, eta reina, mutiere reina, gelditzen reina. bere buruei behire el mariquita que yo sé que no el día de sabemos- mañana va a ser... pero tampoco te bajas a su nivel. Bai. O sea, se le vio todavía geixo identidad ikusi. Bai, badago jende asko, ondik aizu. Gaizki hola. Atrebiu din berdeuna, Hombre, Atrebiu ni din bai, nik berdeu. hortan bai, hortan bai Oin, naiz. utzizu hitzekien eri. Hortan bai naiz, Iban. Ez que ez dituzten. Bueno, Hortan bai beste naiz, puntu Iban, bat. ai, konpisibo, benetan, Hau, gauza importante bat nahiko neuke komentami. Ah, bai, Bai. komentatu, bai. Osea, astu asku komentati, barkatu, Ibanek etxe bat erosi diola bere amari, maiteri. bai. Hau zergatik da, Iban, praka zu batzuk independizatu egin zarelako. Ez, ni junitzen Madrila ondela lagurte bizitza. Bai. Baino ni txikixena izenetik gure etxien, askoieko etxien, atxu izen da, esaldi bat. Gure amesa. Esaldi bat asko dala, Donostiko etxie, bitz, Donostiko etxie. Baina Donostiko etxiek ez du existitzen, inoiz ez da existiu. Baina gure etxien beti, askoitien, Ai, Donostiko etxie. Iban. Orduen, ni ikustiet egun baten geunden pasieran, 21 de groseko enero. ondartzan, 21 de enero. San Sebastian urrengo gune. Bai, eurixia izun aspertuta geunden, danik izan nixon ama, Bai. ama. Zu egon zikema komentatzenan, ikena idiela etxe berri batzuk. Eta zantzi, bai, junleke dugu ikustea ala Bat inmobiliaria. gelditzea. Bat gelditzea. Baina nola gizu bat gelditzen dara. Erondan nauen, erostekotan ere gizonakin lagorrengo pixue. Claro. Baina ere diru etzan aliatzen, ere ekonomix etzan aliatzen. Bueno, eta zan nixon, guazen ikustea Esan, denbora pasa. Bat gelditzea, terrazia. Aiak epedi zita, baina guzita gabe jun ginen. Bai, Ai, esan, reinas. venga. Antxek sartu ginen, etxea, Iruretan, al irurek eta lokal. laurden, irurek eta laurden. Bueno, irurek eta orden eske, igual du. Bai, baina irurek eta laurden, Eta- importanti izan. Dat hoi da, Bai, bai. Baina utzizu bai, hitzeken. Bai, Ai, eski Irurak eta lokaina. laurden, Eta bi gero- horratzak, Bai. leku berinean. eixe da. Sartu ginen, Guapísimo. sartu ginen lokalea, eta zain esan emakumiei. Bai, a ver, Jazta. itxi hori, ez. itxi Geuretzako. Erakutsi, bat Bai, bakarrik erakutsi, gelditzea. tal. Bat bakarrik gelditzea zantzu. Y dale, ya lo has dicho, bost aldiz bat bakarrik Bai, gehatzea, la? importante izan, Bueno, reserva huen genuen, egun hortan bertan, arratsalde hortan bertan. Beraz, gaur egun esan dezakegu ja Ainhoatani Donostiko etxeare badakaula. Hori da. Ez da baina ondixe, Ai. Zer hasi doko, alipini kanpineta Pena, ya está, Ainhoa. Terrazan. Terrazia, handixe dauke etxea Oi, baina. Biñarroken bezala. Baina esan behar da, gaur egun, Donostin Esterina etxe bota. bat, lagun batena bada be, privilegio bat eta nita Mikel Pistina privilegio. jongo sentitu zeate, da. la, ze bikini karri, trasadeño karri. Perfecto. na, Bueno, bikini bikini ere, bai. Baina esan Hori behar da, dauket, hori karo, da. hau ez dela praka batzuk erosti bezala, osea, atzetik Bala, lan izen da asko- holako, Baina atzetik lan asko dao, atzetik
bueno, Esfortzu lan asko. Esfortzu asko. Madrid, urte asko. Bilbo. Nik esatetena da oso privilegio jau sentitzen naiz, nire adinekin etxe batero sozializatiez, edo zeinek ezin du, eta gaur egun etxe bizitzakin dagoen arazue, hor dao, Eta eta duzu kapazitate hori itxeko, Iban. Eta alaxe oportunau da. Claro, lanakin. Lanain Bai, eta bai. konstantzixekin, eta hori dana. Bira, Oso pozik. nik uste arroen bertzeala, ze, Bai. jo, Bai. oparitzen dizue? Ez. Ez. Lan indezu? Bai, Bai. orduan, jazta. Hori da. Bai, 26 urtekin 10 urte kotizauta, bai, jazta. Hori eta, da. eta gurasuentzat, osea, ni Madriden alkilerra paten zeitzen. Bai. Alkilerra paten Ama zeitzen. daiken edukazio zuere badauke, amak eta aikere izan dizo hankalurrien, da Bai. bueno, konstantzia, lanaei, Gero ondarretan humildad, tortilla patatie jati asko gustatzen zaku, eh? Beti. Bai. Da hori Gauzerien bezala. hori ere balore Eta amare etortzea Madrilea eta bate permisoek eskatzeke, antxe sartzea. Sartzea, pechuga de pollo Okupa. eta lenteja preparatzea, Ibantxi. Mira, nik Bai. uste ja... Bai, bara sasoi. 30 minutu, 20 minutu bota ditugula lasaila Bai. zaitzeiten. Bai. Baina, hau, kaikukeriak saioa da. Bai. Beraz, bueno, zan kontatzeko, zuen kaikukeria Potentena. hoi da. Kaikukeria asko dauzkeu, ja, 15 Bai. kontatu ditu, baina beste bat kontauko dugu. Hori da, Hoi da. naukela Baina, zerre, hau da, baino... kaikukeria. Kaikukeria nagusi. Ni nao Hashtag? kaikutaraino, esango dugu, kokotaraino zen berrin kaikutaraino nao. Ama, klaro, nik behai etxe bat eman dixot, baina Bai. beak nire Madrileko etxiere behantzat hartzeu. Ah, hombre, pixke bai, porque Hau hau da. da dauken mobilin sartuteia, sartzeko Zuek etxea, dakizu zena, trak, Estela trak. Reynolds, la que se avecina con Estela Bai. Reynolds, Bai, bai. que viene para unos días, ez da Bai. esateana. Bueno, ba, nire ama... Hiru maletakin. Hiru maletakin. Ba, nire ama, nire Madrileko etxea hartu bere etxea bezala. De repente Bai. esateiz, Iban, bier Madrilan ijue, claro, Ah, bueno, egun batekin diferentzia bali badao. bier Madrilan ijue, eta dice, ama, Hartu zu bileti, Iban, gaur. Ez ditut- dut ez ditut hartuko. Bueno, ba, nire gizonak hartuko, nire gizonak ez dizu hartuko lanien da, eta nire gizonak hartu intzien. bai, Eta 5 euro laneko gainera. deskantzuen Eta hartu 5 hartu euro. dixo bilete bat, eta claro, nik ze pasatza, ni nire bizitzea dauket Madriden, ni nire gestixue dauzket itxeko. Bai, nire bai, etxean. bai. Baina, bueno, Zure nik bizitzi terrazan nengo pertsonala. nintzek eskixartzen da, Claro, baina nik imagino dauketela zita bat nire etxien. A ver, Omar Baina, Montesek baina- esatu bezala, mis diligencias. Ja. Total. está. Ni bali dauket nire etxien zita bat, eta zu plantatze batzea, hiru maletakin. Banakin ez nauko, etzak ondula, Iban. Ez nola dakizu? Etzak ondula, baina bai, jarri zinen oso brusko, Eta nik zaten, Jesus, Iban, peni mantzine, Iban. Bueno, baina, gero peni beak esan mantzin. zin, bueno, pues, zita bali daukezu, jun hostal batea. Hombre, ba, hori da. Anda, osea, bea nire etxien gehatzea, eta nik pagau berdet hostal bat, nire, liga batekin juteko. Ez que ama naiz, 6 urten ere itxin ontzea, librea izu guapo. Ba, ni pentsatzet, libre daukotela zure itxin zartzeko baimena. Baina, giltzia dauke, Iban. porque mobilekin irikitzea Ra, etxia. ikixin de gainare, ikixin de ra, mobilekin izartzezet, ra. Claro. Ja, trenetik hartetzet, hartetu berra, ematik aurreaino, esaten zango barrixue, eta jo, esan nu, ba, pizke triste nao, eta ibanen itxan iju. Hori polike da, Bai, bai, Ibantxi. bai. Bueno, oso polike da, baino, Polike da, baino, baino, claro, hogeita kontu sei urte dauzketzunin da, zure bizixe eukin nahi daztunin da, lasai bizi nahi egun daztunin. bat obi. Eta derrepente maite azpiazu kotzeki daztunin, nahizu barka hori ban, Lotzune zure Madrileko etxan ikue. azarrauntzane. Sarraunitz, Asko azarrautzinen, Hombre, Jo eta, nintzen bi honetan penatan, Eta bota inune, Penatan. Bota izan duen etxetik. Porque gero Penatan. geixo naizun gehau, beste aste bete naizun Urrungo gehau. asti, semana de Pascua, eta nik zen, lehenko urtina minen ditzen semana de Pascua, etzea, eldiko urrungo semana de Pascua ni loka. Eta nizuen, raka. Ibizan pentsatzen, ai ama, donosti neon da esela euskuixea ala juteko kontxa. Eta bueno, euskuixea entzun kontxan da aldin nuen. Beitu, hau, hai behar libazate Euskaldun Bai. berrixek entzuten, ze ondo torreko zazuten, listening bat bezala, ez da? Listening. Maitaz bihazu izketan, por dos entzutie baino ezer robioik ez da euskeraz ikasteko. Zure audiok entzuteko, Ja, Por 0,5. berrize benga, berrize jendi, berrize ikusta. Menos 0,5. Menos Vale. 0,5. Aitu, eta berrize benga, aitu, orduz, benga, eta iberengo ye, zaka botoiei, ez? Iantxi? Bai, bizita. Azkenean, anedotiko izen da, Bai. itxi hori, juti Baino, sorpresan, jakin dezazun eta hemen komunikatzea izut, ja zure mobilen ez daukezula nire Madrideko etxean Bueno, akzeso. lasai, baina dakit Kendu urrungun, jungo naizela, seguru, porque hau Mira. da, azken tonterixek. baina ni ideia matizut. Ireki Google kalendar bat, Bai, eta ez dakiz zer dan hori. Ai, Ze bai. Google ze, Kalen- kalendario Google, bai, kalendaria Googleekoa. Ero kalendari xue Google, paperin Google. badabe. Hoi da, eta zu ba, jartzezu, ba, diligencias, Hori diligencias, da. ba, guira, egun hortan etzea juten Madria, eta Hori listo. da. Ja, egun Hola, bale antolatu egin behar da. Bueno, Mikelen etxea ebe badakazu orain, ebaso? Claro. Mikelen Mikelen etxea, etxea. verdad, bai. Bai, ni Pero neskakin es que jugu naiz bideo hostal eske- batea loiteta, ja, Es que, está. ala, ez da, bixokuteke, ez da importa. Zu alde baten nire bestin, terrazan goxen,
A ber, bai, zentzan sustu hartu nuen, sorpresa, baina peni hartu nuen, baina pasatu Esan zin que me desheredaría y todo. Ahí va la leche, Maite. Hori esan izon. Esan izizun. Peni mantzi. Gauze asko esan zizkizun. Eta nire sartuko igual, esan izun zu guapo. Zure Donostiko etxera etzea sartuko. Ni esan zin batek, estareas de esto, como se dice, de trepa. Ocupa. Esan zin batek, askoiko paradan da. Donostien mentzuz bizitzea, eta bai nire semiritxea. Ai, vas de ocupa, vas de ocupa. Esan zin batek en plan de grazia. Barruri mantzin, pues sí, qué suerte tienes, Maite, qué suerte tienes. Pues sí, la suerte que buscarla. Hoi da, landu inbar da. Nitzako, bebai, Iban, zuri bizkate lasaitzeko ero, ez astu sekule, Maite lagundutzunela Madrideko etxi jartzen. Da bai, el numero xekitzen, a ver, Donostiko etxiren, nik epaduketara partizipazizue, Ahí estás, ahí estás. Zirko asko indu zara sozialetan, a ver, la suma de las sumas. Zirko asko indu. Nire bikotea zure superfana da. Peio da Maiten superfana. Eta egon zan bideo batekin, zuen bideo batekin, buklin, azte guztin bideo, venga ikustea eta ikustea, eta bera bakarrik ikustena sofan eskina baten, gremlin baten morun barrez. Ibanen koltsoine. Ibanen koltsoi. Bai, atzo Koltsoie. Ibanek erosi ban koltsoi, bere Madrilgo etxeako. Bai, bideo ikusi nun bakitzatik, ze justo egun berdinen nik koltsoia erosi nun. Bai. Ba, mendi mezu bat, hau ikusten izaten danontzako. Kontu zibili koltsoi bat eroste zutenien, irikitzeako orduen, porque trampa bada. Bai, ikusi genke kroma mesedez, ipini Mira, irixe. hor jarriko da. Trampa. Yo no me fío, Iván, que está el colchón abajo ya. Mira, trae esto para cortar. Iván, qué miedo me da, esas cosas me dan miedo, Iván. ¡Has roto el colchón, Iván! ¡Iván, sí! ¡Y ya te he dicho, Iván! ¡Iván, sí! ¡Joder, ya te he dicho, Iván! ¡Joder, esta normal, Iván, mi osa! ¡Iván, mi os! ¡Ya te he dicho, Iván! ¡Que vas a rotar el colchón! Pues ya está, ahora vas a dormir así. Trampa bada, ze jartzeute hor koltsoien kuter moduko bat irikitzeko koltsoi hori. Kuter hori ez da zu koltsoia azkar eta errez irikitzeko, da koltsoia puskatzeko, eta beste bat erosteko. Orduen, ez ibili kuter hori, ibili, zuen etxeko guraize batzuk, eskuekin puskau plastikue. Baina kuterra ez ibili, porque a la mínima, ras. Bueno, a ver, nik bideo ikusiet, eta a la mínima ere ez. Bueno, Ras, nik intzun. interra dauken nik. Eso quiere decir, koltxe bat irikitzak orduen, lo abres con fuerza. Gouekin irikitzez. Claro, zure koltsoia Baina da. asuntu da Maite jartzera nerviosa. Es que gure zitu hori da, naturalidadi, es que berez geolakuk, es que hau juntzan berez, es que hori da ez zituen. Ibantxe! Izateko Ez berez, da- ¡Ibantxe! ¡Que le has roto el colchón, Iván! ¡Iván, sí! Relajante bada, hola. Es que zuen nervioso baldin bazan dute. Ikusteko, ez dauke peluko irik, Aparte, peluque sin esaten sin. ¿Tienes peluca? Peluque cliente batzuk. ¿Tienes peluca? No, tira el pelo. Bota mendik. Es que ule ederrakazu, Bai, ni nerviosa naunin, masaje ematiola buruen, nero buru iman ikixot, Ba, nervioso jartzen da sartzen. No, da, baino, es como terapia, Ez du maite baino. Baina horri eskerra, Bai. esan berra dauke, beste koltsoi bat bialuzi gubela. Eta hori Donostiko etxeakore, beste koltsoi bat daukegu. Hombre, no, a ver, no se berkozu, koltsoi, baina, a ver, ez ditxo zerrengo lakoik, Baina zabaldu dozue? Ez deu zabaldu behindik. Ondik, Zein baina zabalduko beste era? montaje Askukin batzuk. ireki. Beste bideo bat birdo, mesez, beste bideo bat Horre, birdo. azalduko je beste gauze batzuk, sorpresan. Sorpresa beti gustatzen. Hor, edukia sortzeko aukera dakazu ez. Hori Igual, ba. hasta animatzea, recuerdos de Vietnam. Bai. Hor Espero deu, berrize dao. espero deu ez pasatzi ez zerreo ingontan, tampoco nos apetece. Porque nik eski pasau nun, Osoin ja. Ja. Baina Koltsoia mantentzen dozu ero barrieros izan duen. koltsoi hortan, ez maz, esan ingo dut. Ze lagun hona nahi zen, eta ze pertsona hona nahi zen. Bueno, modestia aparte. Modestia aparte, baina gauz, esan berdien gauza Bai, esan. ala da. Nik koltsoi puskauteko hortan itetelo gaur eguno haindik, urtebete eta erdi ondoren, Lo eta ileike. bialdu ziben koltsoi berrixe lagun bati oparitu nixan. Bai, bere lagun intimu Se izan, acabó. Bai. Eta zain nixon, ne lagunei, aizu, Bai. egunen baten zuk ume batek hartzale mazu, nahet koltsoi hortan sortzi ume hori. Ze ona, bai? Bai. Bai, Eta- azkenin hori da. Ametxe, Azkenin hori bizi da. da pasaian txon. Bere laun intimua bizi gotezin beti neskaba zan, beti. Neska bat da, oraindik. Da, Claro, da zan, guaingoz. eta beti bisek hori da, beti zin Pinipon. intimos. Ba, Aleitz eta Maider. Eta nire aldemeneko Enrik esaten zin, Maite, bi hoxen artin relazio bat egongoa. Ze hangoa relazio bat, Ez, cariño. esaten nun, ez. Bilo poster berdina zekaten. Esaten zuen, logela, Por lo que Estás en behar, Consuelok, zu, Consuelo. zien la pareja de Pues ez. neska horrena. Gure Tenik bezine. esaten nun, neska horrekin Consuelo seguru daitezen ez, bai. Consuelo doko izena. Consuelo. Ja, juntzan bera, baina oso magia da, Consuelo. Bera de bekotxe Oso. batea.
Beste itxe, bere gizora jutzen beste mundure, baina posik, kontzan. Ondo. Posik. Ondora beste mundure posik juti. Nire gizu, haiki hiltzan posik, eta bizizan posik. Eta jazte importanten hori da. Ez Nik esate beti otasi urte dauzke, bier piano bat eroitzen bazai buruti bera, guztua geratzen naiz, indeten danakin. Jazta! Mazeta bat, pumba! Ontxe planertente bat hemen, Baina, bueno, edaki bizikea, pospozik. Ikusten zuten bezala, podcast hau bai bazaten zuten, gauez, bizket relajatzeko, etzate bat relajatzen, sistaikeko entzun bali mazute, ez? Lanea bidien bali mazuztau kotxien entzuten, lanea umore honez aioko zeate. Gimnasio bali mazaudete hor, petxo bizez. Hemen nura saltzea hau, aldea honik imertetan implante bar, eta daukete pari-parin, ez? Bi implante mertitatea, ¿qué cosa? Bueno, baina igual entzuten nahi die. ¿Qué cosa, Implanteros, Implanteros. Baina hau kaiku danez, dientes de leche. Dientes de leche, hori, bai, ez niek, gure etxe berrixen badakit ez tala faltako kaiku, Antxe ukiko dugu beti gure frigorifikoen kaiku. Ni kaiku de fresa, benetan, Gabero, afaltzet. Benetan, hori ez da gezurredea egixe. No, superlakteina, super jogurterina. Fresa, Fresa da, ez dakit. Zio zematik. Bai, gozu eta alda batea dauke... Punto bat. Bai, oso punto kremosu. Bai, txikitxiko rekurduk, hori ez dakit zer da. Ba, ni naiz, más dela, sin lactosa edo bestela avena. Beatu. Bai. Yogur da avena, erotea? Ez nie. Nik ez nire avena da, baina kaiku batxe. Kaiku batxe. Koko badao kaiku. Limon bai. Limon superderrara. Limon nire leche de limon? Ez limon, jogurre. Baserreko esniaz, bai. Baserreko esni biltzen zuzuk, leche de baka? Ez, bera produktu, egin dala, baserreko esniaz. Ahí está. Euskal Herriko behiak hori da, esko ona da. Eta, bueno, ni matxi nabileraten azken aldizan. Matxi, bai. Kaiku matxalatere bada, Probatu duzue? Ez, nik ez te probatu. Oso goxua. Oso derrara. Matxi. Bai, matxa, bai. Ni matxi zain dut barrutarra nazelako, baina matxa, bai. Hainoak esan durako matxi, nik matxi zain dut, igual ondo gelditzeko, matxi zamerkoa. Bai, matxa, deitzu nahi hori hartu berde gero lanea matxi da como matxie bezala. Bai, hori da. Ahí está, claro. Matxie. Baina importantena beti ez zutenik esate bizi hontan, pozi bizi, que te la sude besti ez esate benzudatik. Eta kontzentzixe tranquil. Eta kontzentzixe lasai lo gauetan, pozi bizi, utzi bizitzen. Total. Batzuk Instagramen komentatzei gaina, graziei batzuten euskeraz kritikatzei beharako baita, Asiai lanien alperra. Baina euskeraz o erderaz? Euskeraz? Zure kontun? Literal, asiai lanien alperra. Asiai atxekin. Gaina, bai, asiai. Gaina, tipo batek beti komentatzei. Tipo berdinek, uste publikazio ia danetan. Baina jarraitzailea da? Bai, seguir también jartzeu. Hau da, jarraitzailea da. Asiai lanien... Beharezeko alperra galanta. Claro. Koma alperra punto. En plan, ondo idatzita gaina, Ba horrentzako mezu bat. Amentxena lanien zureatik. Que lotzagarri, baina unera akordatzea ipintzi zuri hori. Bai. Iban, mira, lehioa dakagunez, gero bidali argazkia tamen jarriko deu. Asiai lanien alperra. Igual argazkia kenduko diogu... Bai, baina testua hor dao. Hor da, testua hor dakau. Nik egunero goizien jakitzen ez zinen, jasotzeten egunenoko mezua. Qué sinvergüenza. Lotxagabe. Lotzagarrixe. Baina ben nao, lanien. Ai, ama, baina eski... Esango izu, baina hau da lana, esango izu askotan, ez da? Bueno, izeuk. Asizu? Asizu lanien, Zurekin enamoraute da. Irikizuk TikTokeko perfil bat eta hasi hor zirku egin egunero? Kusiko do baina razaldan. Bidali hemengo mailera zure bida laborala, eta konpratu ingo deu Ibanenakin, 10 urte kotizauta, aber zuzen bat. Hemen azkarritzek deu da, no? Baina, klaro, cariño, asizu. Baina horrekin jaixo ikia, Iban. Behar ez da jaixola. Nik esate eta nahi dunak gaur egun saretara dedikatzea, nik uste, esfortzu minimo batekin eta balimoko zukantxo bat, eta izateko modu ezberdin bat. Magnetismo, tio, komunikateko kapaziadi, tio. Nik uste lortezula. Eta estrategi minimo batekin. Bai, estrategi beti okibirde, organizazioa beti okibirde. Baina jenek esatu, iteguna erresa da. Zaile da, oso zaile da. Monologuakin bezala, claro, oso erreza da horra gaina iso mikrofono bat eta bitxizo kontatzie, egin zuk. Claro. Eta kalea jun, de jendin behirasunek hartu, eta hori da suma de la suma, hori da lanan parte, Eta zuk editatu itezu? Bai. Osea, dana ez, nire YouTubeko bideoak ez ikunik editatzen, porque ordu bateko bideo edie, ikariño no me da la vida, baina Instagram, TikTok eta bideo danak nahi gustatzea deukitzien ere kontrola. Obviamente, si estoy de repente kriston ansiedadiekin laguntza batzu dauzket. Baina nik egunero nire ordena horiekin juten naiz edo zientokita, ze ez dakizte momentutan etorreko zaten marka bat esatea barkau nahi deu aldatzea bideo hau, eta igual bideo hori egun hortan igotzea, arratsaldien. Orduan, ateatzet ordena hori edo zientokitan, bidaltzeko modifikazio. Igual plano hau ezin da igo, ez dakizea, atzetik zerbait ikuste ala. Eta da dedikazio
goizien Astelenetik jairea. Astelenetik jairea. Bai, egixe da. Gero gaitxere, privilegiatu naiz, zetatet igual egun baten gaur, ni joa Ibizara, porque dauket, ez dakizte marka batekin. Bostegun. Oso gustua jute naiz. Porque dauket libertade hori txeko. Baina alare, batiz banik esango nuke zaiena dela, presizio sozial hori. Hau da, egunero eukitzie feedbacka zuk itxezun danan inguruen. Bueno, danan inguruen edo zuk igotzezun danan inguruen. Zenik kontrolatzez ze igo eta ze ez igo. Eta nik zerbait igotzeten nien sare sozialeta, ni hori ja konstiente naiz, igotzeten horren feedback bat jasoko etela. Iritzi bat. De todo. Ez deli manai iritzi bat jaso ez zet igotzen. Claro. Baina nik igotza adibidez, edo zer gauza. Goizien ze gozalu duten. Kaiku ba gozalu dutela. Pues seguramente ongo zat, pertsona bat ezaten, eske, atzo ez dakize hori zatik esaltzezu ez dakizu gozatzen. Eta bizi naiz, denbora osuen irakurtzen, nire itxeten danan inguruko iritzi bat. Eta hori ez da erresa. Eta nire atentzio eman di, nire urreko jende asko, oso, ez dikela, ozeiken telefonotik ez dikela esaten nola nahon, dakilak nire bizimorue, dana hortik. Claro, eta zuk ez duzuko, prenera mak ez dugu Instagram. Horrek amorru matik. Irekin berrez du, Jende oso urrekue, baina oso maitxegarrixe, oso incluso familikue, ez dikela ozeiken, itzeiteko. Bueno, baina horra ez geha sartuko. Bai, baina tristie da, Oso, baina... Ostras, toca las pelotas, Iban. Zuk Instagrama... Duele. Nik, adibidez, Instagrama ez dut... Duele. Pazientixi auki berda esku. Bai, baina ez que duele. Iban, zure txanda? Ez que duele, Ibentxi. Bai, duele. Nik amai ez dixot Instagrama iken, porque askotan asodet beak ez ikustie. Porque nire nik iketen dana ikustu alima hau. Ez baina nik dauket, ez que ez du mate, baina sensibilidadea oso ondixea dauket. Badakit, noaino ikusi, zer ikusi, bai, nire burua asko zautzen. Nire urasok Instagrama bakate eta jarraitute date, eta igual imaginatu bideo bat igotzezula, eta txiste egitutuzula, eta baten komentario pila, nekin sartzen, o amenazak, eta aita, ikusi zuzen jarri zuen, ikusi zuen. Bai, lasai, ez da zer gertatzen aita. Batzuan bebai violentzixi normalizatzen dugu, ez? Violentzia verbal edo idatzizko violentzia hori. Ezin da. Baina eske jakin behar da, sare sozialak ez direla benetako bizitza. Totalmente. Ja, ez di benetako bizitza, baina bebai jakin behar datio, eta kasu, perfil pribatu bat zure argazkixaz, eta derrepente dedikati gentin publikazio itxan sartu gauza txarrak esateko. Bai, zen necesidadea daukezu gauze txarrak opinatzeko. Tia, nire ez gaztako urruten, nik edukazio minimo bat, ero baten batek bazilateko, zentuten baina ninaz herriko kotila bat, nik zerretzen dut, asko jota fletxiti, eta enbiar, eta pribauti komentaten, dut ikusi zu hau, ikusi zu besti, baina publikun, zergaba, mesedez, guazen dano faltzua isatea, bale? Hau de, arpeire esan dut, ez tozta gura, publikun ez komenta gauza. Total, osea, batzuten faltzu izan alema dugu izen gaitezte. Eta ez iritzi negatiboek atxika. Zuretz, o alima da, kritika konstruktibo bat, bale, idatzi zazu, ondo torrezat. Adibidez, grano potu bat arpeixe, baina hoizagoa pasau de, eta jazta. Grano potora badakit badauketela. Baina hoizagoa pasau de. Bai, hori, kritika konstruktiboa, bai, pentsaren zunako betu zeinkela. Grano bagazu. Grano dauket, bai. Goizean esnatu nez, eta ikusin, eta gurtin, egunon. Bai, egunon. Jazta. Eta baike, gero esate du, gaur egun sare sozialetan, asko pasatzea baita ere, jendiek esateula, ja ez konektatzen influenzarrakin ze, beha esen bizitza ez da lehen bezalako, hasiera baten bezalako, jendiez identifikatuta sentiu leheken bizitza bat. Eta asko haideak gaur egun esaten deskonektatzen dutela. Bai. Ez nago, ados egon naiteke puntu bate arte, porque zu jarraitzaizu kontsumitzen eduki hori, 100%, porque zenbakesik ez dira bajatzen. Bai egixe dela, igual ez zaudela hain konektatuta pertsona horrekin, porque igual ezin dezuzu derrepente balida bidaia batein daukezun presupuestuekin. Baina batxe, zuk aukeratzezu ze jarraitu, eta ze ez jarraitu. Bai, azken bibi deja bibiri. Eta zuri pasako bazizun, zu berdinen gozenun. Zuri derrepente torreko animatzen zaizuke, agentzi bat, esatea, haizu, oparitzizugu bidai bat, balira, 10 egun. Zer esango zenuk, ez? Ni banu. Claro, es que ni nahi... Ta zer nahi zuetxi. Claro. Bai. Pues ya está. Baina ez que dana kritikatzie denbora zuen, txika. Nahi duna. Ados nago, bai daola, ez, igual imaginatu guain Ibanen zenbakikin, bizitza modu bat akala, eta duela 4 urte, etzenekala bizitza modu hori berdina. Bai. Baina gauza da, horrea iristeko evoluzio bat eukidezula. Hori da. Claro, ez da izan gaur iriki. Nik 5 urte aguantau nion, YouTubeen 1000 bideoneta iristeko. 5 urte bideoek egin da, ez zer jaso gabe. Osea, por ocio. Gaur egun jendea aztea, bisitagatik, diruengatik, famagatik. Claro, efectivamente. Nei ontsi bertan ematizu elegitzeko.
dauketen lan auki, baino kalien inorrek ez ezautzi, te lo cojo, baino, vamos, de una. Osea, ni kale arte nontxe bertan, juerga atea, te inorrek ez ezautzi, ederra da, Me encantaría. Ja, baino... Osea, me encantaría. Baino zu... Badoka gauza politere. Ba, gero nahi me encanta jendeik esatie. Hori da, jendeik maketasune. Oso polike da, karreratan adibidez. Korrika jeten nien da karreratan jendeik animatzei zunien, oso polike da. Atzena hemen Donostin maratoi erdi bat inun. Eta ze polike jendien babes hori jasotzie eta animo esek ikustie ze polike dien. Zenbaki hoxen atzetik pertsona daudela ikustie, da maravilloso. Baina gero daude goera batzuk ediz, ojalá, besta urpei bat eukiko anun, eta inork ez dazen ez dautuko. Bizkore normaline pasatzea hori ezitu igabe, oseak... Baina baliko bidaia arte horrea iristeaino, zenbate ontzea lanian, eta... Amaixi urtekin hasi zinen ete ben, Iban? Horretik. Baina horrea iristeko lan asko daola, eta joe, nik uste, poztu inbertzala Ibanengatik hori lortu duelako, ez da? Eta baite gero bildurre matiz, adibidez, nik aurrea esaten izan, aurrea. Etxe bat erosi detela, nik, gezturrik ez dut esango, nik bildurre uki izen dut hori esateko, bueltan jasoko juten kritiken bat. Jende danak eroste utxe bat? Danak eroste, baina poztu berrien, baina bildurrek. Ez dakizu, ze feedback jasoko zun, baina gaur, Iban, goizeko lauterritan esnatu da, honea tortzeko. Eta ero Madrida. Goizeko lauterritan. Arratzaldien ordukiretan bederize badeko. Eta gero sortzean nien, iritzi publiko bat, eta hor sortzean nien, eztabaida publiko bat, eta zuzean nien, eztabaida publiko horren epizentro. Hori fuertide, Jo, sentitzezea, eta zuk, zure sentimenduekin, ni pertsona ba naiz. Zuitzea inor baino geixo eta gutxixo, zea, dana bezalako, zenbaki batzu dauzket, baina ni zenbaki hoxen atzetik pertsona ba naiz. Eta nik neri komentatzaile maizu, asiei lanien alperra, igual, oain ez zita afektauko, baina duela urte batzuk, psikologoena juten nien, seguramente, asko afektauko zin. Momentuk eta momentuk. Baina ja lan asko indet, mentalki eta dana, gauze hoxe danak ez afektatzeko. Baina, klaro, akordau pertsona bana izela. Bai. Osea, ez da, no es plato de buen gusto. Hori da, akorda pertsona bat zazela. Totalmente. Eta zuri jodiuko zizun bezala gauzazuk irakurtzie, nire ire joditzeit, oain nire lana da, orduen, pues es lo que hay. Ari izan berzako arpeire esateko, alperra zehala, arpeire. Gero arpeire inorrek. Arpeire bez, baina berezako balauriko izateko, hainoa. Geo karreretan ez detzentuten, jarri lanean alperra, Ez. Animelan! Honena zea, tal. Ya. Hombre, también te digo, lo que me faltaba. O sea, vamos, hartu gelata, rasta, korrika. Vamos. Baina ondo guztua bizilia, ni oso ozkertute, oso pozik. Hori berez gaixotzea, bizi pozik eta jazta, Ez baina, batzuan beba guai oten da, niko, ikusten dut, pertsona batzu badaz, igual kalin oso xala otizela, oso komunikatzaionak en persona esaten dana, ez? Baina bapatin igual, gertatzen zaienin gure munduan sartzia, ez dakit ze bideo grabatu behar dut, ez dakit zer, edo podcast batera gonbidatu naute, ez, de repente, transforma. Osa, kamara bat edo mikro bat ipintzen dut zasunen horroi pertsonai, de repente blokeatzen, gero, nik asko eskertzen dut, total, horre pertsonak esaten da benin gero, ostras, konturatu nazon, ze zaila den hau, ez? Zuk egunerokotasunin komunikatzen duzun hori, gai isati hori komunikatik kamara bat anina horren edo mikrofono bat anina horren. Neri iztik ematen batere bildurrik. Total. Baina ematen zizun leno, Micrófono más ejerciola. Claro. Que es como que me están agrediendo. Etzako gustatzen. Hablar libre sí. Bai. Hola. Ja. Hola. Mikrofono bat hola jartzitzako gustatzen. Baina adibidez, nire amak, lehen ez zitzaion gustatzen kamera bat ikustie, de repente etxienik grabatzen. Baina guai, mirala, si es que le encanta. No, pero me gusta, porque... Bai da, gran hermano bezala. Bai, eta baiten ikustet, dala naturaltasun hori, oza, jendiekin konektatze hori. Ni bai sortzaile bezala batzuten sentitzetela igual, publikoekin deskonektatzetela. Oza, epokak egoteie, batzuten nik sentitzet. Ostras, ez eta enbeste konektatzen oain dela urtebete bezala. Baina gero igual, de repente berriz konektatzet publikoekin. Kuriosue da. Bai, kuriosue da. Ez da erresa, baina... Duela 3 urte Bartzelonan ginen natuak zen, eta publiko bat izan zian, kalbo ditu zian. Kalbo zuri. Bai, prometa, baina kalbo ditu zian. Bromizan, bale. Baina, bueno, eta gatu nintzen, eta lagun batekin ginen, hor holtza gainean bilak, eta besteak jantzio, venga, sube dal escenario, Bartzelonan. Eta tipua, baule. Eta tipua egozan, eta, klaro, 800 pertsona zuten. Claro. Eta vuelta mantzu mikrofonakin, eta gatu zan hola. Claro. ¿Cómo te llamas a tipua? Claro. Shock nik zortziro, ni personan aurrien ezingo nukitzein. Bai. Bai. Ez. Mira. Hola, vale. Abendun kursalen, 1.000 pertsona dazkat. Etorri nerekin. Ez da zora utere. Bai. Ezingo nuke lorikein uneri alia barte.
Osea, Zuek ez dut pasatzen gero bizitza normaleko gauze kotidianotan lotzatix ezatela, por ejemplo, taberna batea jun, eta eskatzen dut bistek bat, eta ekartzi zute lubina bat. Zuek nik kamareruei lotzi emati desatie barkau, baina ez dut lubina hau eskau bistek bat eskaudet? Ez, nik esan etxot esan dut, baina tranquil, baina lupini jangote. Hori da. Itxura nadaka, Hombre, ez que ya animalixe ikera nien. Gaur goizien ni Bilboko gasolinera baten, sartu naiz, eta dana zeuden kamioneros beteta. Sentiune, lotza bat eman ditu. Hori komunea juteko ama, launduko komunea zateik. Kafe bat esatzen. Launduko komunea ama, esateik, laundute. Bueno, iban favore, Madridei makarri biltzizea, juntzeko komunea. Ja, baina gasolinera bateko komunen ikulertzen do. Ja, gero hor kruizin edo. Ez den zango taberni, baina zauden, lotzaute. Juntzeki patzea, oza, nik usten izun barran, hola, beretan, nervioso, bai. Gezurre mateu. Eta gero igual atatzen nahi zirkuikia, saberrak, Efectivamente, baina batzuan bebai da, esazen indeku baten. Baina kontestu baten. Bai, hori da. Eso se llama timidez, humildad, sencillez. Baina timidez bebai batzutan, beste pertsonak energia bat bixaltzen dut zuen. Orduan, ezagutu zatxuero, ezaitxu ezagutu, baina zer bixaltzen da bizor. Orduan, como timidez en plan, onze xamina, pertsonak enabilanen, baina zeina, on nor nazni, ez batzuan zalantza hori de nor sasen zeue, bai. Totalmente, bai. Eta garbi euki batiz bat, zeintzean une oro. Osea, nik oso garbi daukat, naiz eta jendiek esan leketen edo zer gauza, nik garbi daukat zer naizen. Neri importazat nere inguruko jendien iritzixe. Osea, nik nere lagunen, nere familixek, ze iritzi dauken eratik badakit, eta nik beti zatexo bet, Zehozik jeten nien da ez almazatutu ondo iruditzen, bai sare sozialetan, bai bizi realien, esan benetan, porque zuen iritzixe da neri importazatena. Neri izatak gustatzen izatien, neri izatien. Bani bai, neri ez esan favorez. Gezki jani bat, da ez, baina en plan, honea, para, konstruktiba. Gero jendia ze iritzi dauken, beske, estoy nahi jakinik, como mujer, no, beste diferente da, mutilen pensamentutan eskana neri ez esan favorez, ez esan guapano, zaterra naur, onde, gizkitze, ez, benetan, ez. Bani bai, naixo dut. Baina, zure importazazun jendie benetan, Osea, laguner, charro, tal... ondikene charro. Nik ez, bezko cosa, Porque eso me mantiene humilde. Bezko cosa. Osea, esan nahi dut. Hankak lurrien zuko esatzen bezala beti. Bai, baina nik nire behirasunek, nik uste horrekin nire behirasunekin eiku dezula, Nire behirasunekin. Joko la mirada ya... Ez naz, joko la mirada niko ensentitzen. Bai, badaki. Bakizutoin lanea zein egon berdun. Bajau, nik. Maite azkiazu. Aiene. Begira, lehenengo saioa izteko, hau izteko, iritzia galdeko izuet, guztua bilizatenen. Joni, bueno, terapia en grupo. Bai. Esa psikologa horraude. Bai, hasiera bueltan je, eske, Iban jarraitxolako humilixaten, eskerrik asko esfortzu txarren, Madrildik etortearren. Bueno, nahi zuten danetan etorriko naiz, osea, benetan, Eskerrik asko gure... Ja badaki nun zaudeten. Ez, markatu. Eta amake badaki nun zaudeten. Baina gubilo Madrian gaude... Zuek hori da, asko txitan darru. Madre bitxe dauzkeu. Ez dut esan baino, Iban, bere txeko gritza irekitzeko mobilen jarri eta ja... Bueno, baina oso guztua. Ja badaki gubidia, amake badaki bidia, de repente azaldu ingo egual egune baten. Salduko naiz, inoak bat ez bi xok. Eta oso bozik, ama oindi jue bere lanea, ni Madrilla bueltan, bakoitze bere bidien, Mikel Dainoa. Eta gonbidapena hor gelditzen da, Maite gonbidatu ze zaude, Mikelen showra. Eta abadinoa jute ganien, jumbardeu, Bebes Coffee-re. Bai, noski. Kafe bat hartzea. Bebes Coffee abadinoko kafetegira. Airalako esaten aztuin zaigula. Ruleta. Mira, ruleta da kaula. Vale. La ruleta. Errezoi, parkatu, ruletia zu asko, lehenko programire. Ui. Amendako ruleta. Bai. Haude, amaiera moteko saioa. Hori da. Hau zeintzu daude? Baina, mira, nik uste bat erorindala. Abitu. Tui Melody. Vale, dauzkeu, Tui Melody. Oda, León, ez papi. El papa. Mira, eta... Berdelis. Estefi. Zeure morun korrikan hiltzen da. Zapatu, igandien honitzen behakin. Korrikan batea bilizinen. Bai, ze behakintzun Madrileko maratoien lehengo neska espainola. Makina, Geo, ibil izan, denda baten korrika hogeita labordu. Bai, dao denda baten deskantzetan hogeita labordu. Bueno, gauzide. Bai, jungo gazela, giraten, bi buelta emango dutzauz, bako txantzako bat, eta esan behar duzue, ia pertsona horrekin kafe bat hartuko zenduen, kaiku kafe bat hartuko zenduten, bai ala ez, eta ze kafe mote izango zen pertsona hoi. Perfecto. Porque bixok antijukin tontuk marke deu. Pues ya está. Bai, venga, ba, Ibantzin. Vale, venga. Ba, guazen, a ver. Zen izan da hori, zen izan? Hau zein da? Hau Iban nintzen. Bai, bueno, igual bezala maiteri pasadetzau. Charles. Bai, Charles Erregi. Ingelesan. Lady Nexa da hau.
ona zan. hombre. Niko nekin ez duk hartu kafie. Neupez, ez gaztan Baina, dojazten. claro, bea, inglesa izan da igual tea. Te. Matxa ez da te. Bai, katu matxi, kaituko matxi. matxa. Bueno, igual hola mejorain da dikin igual, ez? Horrez bat urte dauzken ere, baina pizke zarro. Asko zarrago, maite. Nik Bai, uste askoz, dut, 80 euros. irurogeita mar, bai eukiko Bai, dauela, irurogeita maika 80. edo... Baina bai, horren bizimuri uste asko segio aspaldixen, Bai, Camila Baina, Parker Bowlesean daiz. Oida, Camila. Kornuaieseko neaz da bilon. Camila Camila Parker Bowles. Bai. Ja, hasta que izuna, bueno, ezin leke jakin ze pasado leiken, da izu, igual hartuko nuke izu, bete a saber, ez? Bai, bueno, igual kotia te Bete a saber, arrantzatxik ez. izu, igual, Bai. terreno batzuk eta igual erralatzen matxik, ba, bueno. Con intercambio. Nottingham Forest, hoi zuretzat. Vale. Nottingham Forest, Hori da. Ya está. Bale, Ibantxi zure txanda. A ver. Hombre, Ai, Estefi Berdeliz. Berdeliz. Bai, hartuko nuke kafe bat, hartuko nuke, behan ikusteta la muite kafe ligerito. Bai, ligera. Ez, Bai. ligerita, Bai. bea pixkat de Zaitu. harine da. Bai, ez dela bez karamelo zuro, Ez, cappuccino sako, ez. bade. Incluso kafe solo. Kafe solo, Porque americano. bai, ran erraketa normalien, karrera aurretik nik kafe utxartzet. Bakarrik kafeina, kafe utxe. Sin... Claro, esnea bazpare igual komunea juteko... Bai, hartu zaitu. ondo sartzea bai, baino ba, kafe utx bat, bestela abenakin, ligerito. Abenakin ligerito, Bai, gero hobeto. korrekaldi bat iteko. Bai, Eta, digestibo. bai, eta gero, bueno, eske gustot Estefi kafe pilo bat euki ordula etxina, beste jende bizi da, etxe hortan. Ze matiz ja, 30. Baina, Horre behar dula. etxe hortan ja, Ja. jende geixo ez da kabitzen, así que nik uste que ja habrá cortado el grifo, no? Bai, nik uste dut, a Hau ver. Juten bali badia zentro Baina- komerzialea autobusak indi Jo, joan. bai, qué bajísima, pasada, era maravillosa Estefi. Ah. Onena, ala una Mateu, crack ala y una Mateu, superwoman. ala Jo, ba, Mateu. musu handi ba, bisatetza Maravilla, amendik, maravilla. baina Superwoman eta Superman hemen zue bisosasi. Mila Hori da. esker, Ya está. kaikukerietara Hori etortzeagatik da. zuen kaikukeria konpartitzea gukin, Eskerrik asko. eta gure publikoarekin, mila esker. Hori Eskerrik da. asko, agur agur kuadrilla, musu. Akorda, bidali zuen kaikukeriak. Idatzi iruzkinetan, bideotan eta zozketa baten sartuko zate. Hori da. Sarixe, ederra gure produktu kaiku kilometro zero. Kaikukeriak.